Euskararen erabilera soziala bultzatzeko diru laguntzen aurtengo deialdia onartu zuen diputatuen kontseiluak. 2,8 milioi euro pasatxo bidatuko ditu Gipuzkoako Foru Aldundiak laguntza horietara. 11,6 igo da diru kopurua. Ez da nola nahiko datua 2017koarekin alderatuta. Hizkuntzaren erabilera indartzeko lanean diharduten elkarte, erakunde eta norbanakoek jaso ahal izango dituzte laguntza horiek. Hori dela eta, gainera aurten, 2017an Euskal Gintzaren sektorearekin egin zen partaidetza prozesuaren emaitzak eta ondorioak aintzat hartuta, horiek ere kontuan hartuta, egin ditugu diru oinarri berri hauek.